Lehenengo eremua lidergoa eta gobernantza digitala da. Lanbide heziketako ikastetxe batek gobernantza digitalerako beharrezkoak dituen egitura, prozesu eta politikak ezarri behar ditu, antolamendu eta estrategia digital egokien bidez erakundea eraginkortasunez gidatu eta administratzeko. Lidergo sendo batek erabakiak hartzea eta eraldaketa digitala ikastetxearen kudeaketan aurrera eramatea ahalbidetuko du. Bide horretan, prozesu eta politiketan, genero eta talde zaurgarrien arrakalari aurre egiteko irisgarritasun eta inklusio digitala bermatu behar ditu ikastetxeak. Baita, ingurunearekin komunikazio eta harreman digitalak zehaztuko dituen komunikazio estrategia garatu ere. Hori lortzeko, lankidetza sare digitalak ezarri eta bultzatu behar ditu. Ikastetxea osatzen duen komunitatea eta beste erakundeekin lankidetzan aritzeko eta ezagutza partekatzea bermatzeko. Bigarren, eremua ikaskuntza prozesua da. Edukiak eta teknologia digitalak eraldaketa digitalak ikaskuntza prozesuaren hobekuntzan lagundu behar du esanguratsuagoa eta errealagoa izan dadin. Horretarako eraldaketa digitalerako hausnarketa metodologikoa ikastetxe osorako egin behar da eraldaketa digitalerako taldearen, eraldi, laguntzarekin, ondoren hausnarketa horren emaitzak prestakuntza ziklo eta ikastaroetan ezartzeko. Hori dela eta, ikaskuntza prozesu eta ebaluazio estrategiaren diseinua, datu analizian oinarrituta egin behar da ere. Ari berean, baliabide digitalen sorrera edo berrerabilpena, prestakuntza estrategiari egokituta egin behar da, beraien kudeaketarako dagozkion babesa eta banaketa ziurtatuz. Hirugarren, eremua irakasleen eta ikasleen gaitasun digitalak izenekoa da. Irakasle batek gaitasun digitalak landu, garatu eta barneratu behar ditu. Irakasle lanbidearekin lotutako zereginak aurrera eraman eta irakaskuntza eta ikaskuntza prozesuan aplikatzeko. Zentzu horretan, irakasleen gaitasun profesionalak lantzeak irakaslea digitalki komunikatzea, elkarlanean aritzea eta profesionalki garatzea ahalbidetuko du. Bestetik, irakasleen gaitasun pedagogikoek irakaskuntza eta ikaskuntza estrategia eraginkor, inklusibo eta berritzailea sustatzea erraztuko dio. Azkenik, berebiziko garrantzia hartzen du ikasleen gaitasun digitalak erraztu eta sustatzeak ere. Hots, ikasleak aro digitalean, bai bizitzan eta baita lanean ere aktiboki parte hartzeko prestatzea. Laugarren, eremua azpiegitura digitalak izenako eremua da. Ikastetxeko zerbitzu digitalak txukun ezarri eta eskaintzeko ezinbestekoa da azpiegitura digital sendo, fidagarri eta egokiak izatea. Horretarako, ikastetxeak zerbitzu eta azpiegitura digital hauen kudeaketa eta mantentzea burutzeko dokumentazioa eduki behar du, adibidez plan eragile bat. Ezinbestekoa da erabiltzailearentzako zerbitzuak erdigunean jartzea ere, laguntza teknikoa eskainiz eta inklusio digitala bermatuz. Ikastetxeak ikaskuntzarako gune digitalizatuak eskaini behar ditu ikaskuntza hobetzeko. Besteak beste, murgiltze teknologiak dituztenak, multimedia baliabideak sortzekoak eta lankidetzarako eta elkarrekintzarako guneak eskainiz. Garrantzi handia eman behar zaio, cloud computingeko aroan, nonahiko ikaskuntzari. Banda zabaleko interneteko konexioak albidetuz eta biot politika, norberak bere dispositiboa ikastetxera ekartzea sustatuz.